Adizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmentan. Burdindegi materiala, haziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Dantxarinean Landibar benta eta benta peio. Merkatal zentro erosoa guztiz hornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar benta, benta peio.